Txuga Lorendain, Irunen jaio zen, 1919ko urtarrilaren 7an, Euskal Familia Errepublikazale batean. Mentxuren hainbat senide, musikaren munduan murgildu ziren, baina berak, margolaritza hautatu zuen. Haur tristea, baina irudimentsua izan zen, eta koloretako arkatzez inguratuta hasi zen. Marrazketan ematen zuen eguna, etxean eta eskolan, liburuek ezpaitzuten erakarri, harik eta margolaritza sakonago ikasi zuen arte. Izaera errebeldekoa zenez, ikastetxeko mujak hartu zituen lehen modelotzat, eta bere izen ofiziala Carmen bazterturik, mentxu erabiltzen hasi zen. Garaitxu hartan ezagutu zuen bere maisu handietako bat, Gaspar Montes Iturrioz. Hala, 12 urterekin pintatu zuen bere lehen margolana, gain gainean, 1921an. Montes Iturriozek etengabe marraztera eta izatia arretaz begiestera bultzatu zuen. Horrela lortu zuen mentxuren anarkia askatasun bilaketara bideratzea. Montes Iturriozekin profil eta ikuspegi aratzeko izadi hilak eta erretratuak margotu zituen. Maixuak, ikaslearen gaitasun harrigarriak ikusirik, mentxuren gurasoak omentzitu zituen Parisera ikastera bidaltzezaten 13 urte besterik ez zuela. Han, Amedeo Zenfan purismoko maixu eta kubistarekin ikasi zuen 4 hilabetez. Marraren purista zenez, hiru kolore baizik etzien erabiltzen uzten bere ikasleei. Zuria, beltza eta lur kolorea. Gogorra egiten zitzaion hori mentxuri, oso kolorezalea baitzen. Gero beste bilabete eman zituen Grand Chaumier Akademian, marrazketan hobetzearen, eta Louvre Museora ere joaten zen. Behin, Montparnaseko erakusketa areto batean, ustekabean, bere karreran gehien miretsiko zuen margolarietako bat deskubritu zuen, Henri Matisse Fauvista. Haren alaitasuna eta bizitasuna miresten zituen, gutxirekin asko adierazteko ahalmena. Parisen ezagutu zituen bere pinturak etorkizunean korrituko zituen joera nagusiak, fobismoa eta espresionismoa. Kubismora ere hurbildu zen, bere izadiletan batipat, baita impresionismora ere. Parisko egonaldian, obra interesgarriak margotu zituen mentxugalek, baina ez dira gorde zoritxarrez. Hala ere, esperientzia hura behar bezala aprobetsatu ez izanaren arantza geratu zitzaion sartuta. Gazteegia zelako eta zeukan frantses maila ere nola alakoa zelako. Pienso que fui demasiado joven, ya. Cumplí 15 años allí. Y hubiera aprovechado mucho más, hubiera tenido unos 20, hubiera tenido más capacidad de entendimiento, vamos a decir, ¿no? Y hubiera entrado más recta al trabajo. Pero en fin, ha estado bien. Lo que ha sido importante es ir a París. Parisen izan ondoren, mentxu Madrilera leku aldatu zen, eta arte ederretako San Fernando eskolan sartu zen. Etorkizuneko hainbat pintore ez ezik, Lorca eta Neruda poeta ospetsuak ezagutu zituenan, eta bere maixuetako bat, Aurelio Arteta euskal margolaria izan zen. Espainiako Gerra Zibilean aita hil zitzaion, eta mentxu bere familiarekin, Zuberoako Atarratzera leku aldatu zen denboraldi baterako. Han zegoela bidaia bat egin zuen Parisera, eta André Degen Fobistaren margolanak ezagutu zituen. Gerra ostean, 1943an, Madrila bueltatu zen. Han, Jose Gutierrez Solana pintoreak, paisaia margolaria handiak aurkeztu zizkion mentxuri. Benjamin Palencia, Vázquez Díaz, Cosío, Caneja, Zabaleta eta Llorens Artigas. Haien bidez, Madrilgo eskolako kide egin zen, eta garaia hartako abanguardearekin lan egin zuen. Maixuek irakatsi zieten margolanak egiazkoak izango baziren lokalistak izan behar zutela. Beharrezkoa zela orduan nagusi ziren lotura akademizistetatik askatzea. Kanpora irten behartzela paisaia margotzera. Horregatik, gaztelara eraman zituzten, hainbat elementu pintatzera. Elementu horiek daude islaturik irundar margolariaren lan hauetan. Gerra osteko margolariak paisaian babestu ziren, arte ofizialeko pintura arranditsu, pintoresko eta neurtuari kontra egiteko. Pintore gazteek ikuspegi basagoak, latzagoak, deserosoagoak bilatzen zituzten, eta era berean, Frankoren erregimenarekiko arazoak saiesten zituzten. Mentxu galtzen Madrilgo eskolan aktiboki parte hartzen zuen emakume bakarra, eta gogor borrokatu behar izan zen gizonezko haien guztien artean bere lekuari eusteko. Fue muy dura en Madrid, fue muy dura, porque yo iba de provincias, yo era pues eso, una provinciana, y he luchado con hombres. Y los hombres son muy hombres, ellos sí. Pero en fin, pues no me ha ido mal, esa es la verdad. Zailtasunak zailtasun, 1949an, Espainiako pintura saria irabazi zuen lehen emakumea bihurtu zen, Nafarroako Arraio Zerriko paisaia bati esker. Madrilgo eskolako margolarien artean, mentxu galez ezik,
Agustín Redondela, Luis García Ochoa, Álvaro Delgado, Francisco San José eta Cirilo Martínez Novillo zeuden, gehiagoren artean. Haiek guztiek, hainbat erakusketa egin zituzten elkarrekin, bai Espainian, bai nazioartean, 1945 eta 1962 artean. Baina nork bere adierazpidea bilatzen zuen, eta desegin egintzen taldea. Artista haien erreferentzia nagusiak, Parisko joerak ziren, aldiz, New York eta arte abstraktua bilakatu ziren margolaritzako ardatz nagusi. Eta Frankoren erregimenaren azpian zeuden pintoreaiek bakarturik geratu ziren. Mentxugalek maisu asko izan zituen. Baina Benjamin Valencia jotzen zuen bere maisu garrantzizkoenetakotzat. Ark irakatsi zion margolanak analizatzen eta Gaztelako paisaia balioesten. Mentxugalen lehen margolanek sustrai neokubistak erakusten dituzten arren, kolorearen erabilpenari esker espresionismora eta fobismora hurbildu zen. Para mí el color es importantísimo. Yo nunca he dibujado, pero vamos, yo apunto un poquitín para saber dónde meto yo las formas para que entren en el cuadro, ¿no? En el lienzo, pero no dibujo nunca. Errioxa, Gaztela, Asturias, Kantabria eta Ibizako paisaiak margotu zituen, baina Euskal Herrikoak batez ere. Zehatzago esan da, Baztango paisaiak eta Bidasoaren ertzak, Irun, Hondarribia eta Hendaia artean. Azken hoiek, imagina daitezken angelu guztietatik eta eguraldi desberdinekin ikusiak. Paisaiak izan ziren haren obraren gai nagusia. Ondoren datoz izadilak, erretratuak eta akuarelak. Erretratuak oso gustokoak zituen, baina interesatzen zitzaion jendea soilik margotzen zuen. Gehien estimatzen zuen erretratuetako bat, bere aizpa Mercedesena zen. Ama askotan erretratatu zuen, eta hura ere, Frantziska Orendain, margotzen hasi zen, 77 urte zituela, Lala Izengoitiarekin. Mentxuk izadilak ere margotzen zituen arren, bere buruari jarritako obligazio gisa egiten zuen, bere teknika hobetzeko bitarteko gisa. Para mi hacer bodegón es trabajar. Y en cambio, pintar paisaje es vivir. Vivir muy a gusto. Y el retrato también, me gusta mucho. Muchísimo. Pintar a una persona que para ti tiene interés, es muchísimo eso. A mí me gusta lo vivo, lo que vive. Bodegón, naturaleza sí. Muerta por algo se llama, ¿no? Sí. Porque es una cosa muy estática. Landak, etxeak, loreak, txoriak, zerua eta itxasua margotu zituen. Olioa erabili zuen batez ere, eta paisaiaren parte sentitu zuen bere burua. Kolorea funtsezkoa izan zen haren lan egiteko moduan. Bizkor, arin eta ia marraztu gabe. Hori berrestera dator, arekin hartu emana izan zuen Nestor Basterretxea Euskal Margolaria. Pero es verdad que ella ha tenido siempre esa estampa de mujer libre, ¿no? Y fuerte, poderosa, pintando a una tremenda velocidad, es decir, con capacidad de resolver las cosas en poco tiempo, ¿no? Irundar artistak hainbat etapa igaro zituen bere margo egintzan, Iñaki Ruiz de Ginok dioen bezala. Irungo Amaia Kultur Zentroan, 2005 antolatu zen erakusketa antologikoan lan egin zuen Ruiz de Ginok. Tonalidades grises que dominaban la pintura de aquella época, para irse llenando de color, y su expresión y su forma vital va a acabar pues, realizando una serie de pinceladas curvas, volutas, casi una pintura barroca en momentos, y mezcla parte de sus experiencias del cubismo, parte de sus experiencias del expresionismo abstracto, el fobismo, por supuesto, en color. Yo me, como se suele decir, me tiro a tumba abierta, no se suele decir así en los cuadros, y que salga lo que salga. Es decir, que nunca he tenido miedo, sobre todo últimamente, de que un cuadro se me estropee. Yo jamás calculo, esto va a quedar, porque además nunca queda, ¿eh? Porque ni a Picasso le quedaba. O sea que yo creo que es bastante lícito que a mí me pase lo mismo, ¿no? Mentxuk, biziaren parte handi bat Euskal Herritik kanpo igaro bazuen ere, harreman estua izan zuen Euskal Herriarekin bere bizitza osoan. Are gehiago, oso euskalduna sentitzen zen, eta bere jaioterriaren islatzatzeukan bere obra. Euskal Herrira sarri etortzeaz gainera, hainbat lekutan eduki zituen erakusketak, hala banakakoak zein kolektiboak. Jada aipatu den Nestor Basterretxearekin ez ezik, beste euskal artista askorekin erlazionatu zen. Eduardo Txillida, Jorge Oteiza, Remigio Mendiburu, Bernardino Bienabe Artia, Jose Grazenea, Amestoi, Ricardo Baroja, Ruiz Balerdi eta bar. Horrez gainera, Ana Marin margolari baztandarraren karrera bultzatu zuen, eta bere lehen maixu handia, Gaspar Montes Iturrioz buru zuen Bidasoako eskola sostengatu eta aberastu zuen. Bere ibilbidearen azken aldera, jaioterrira itzuli zen, Iruna, eta hiri horretan bizi izan zituen azken 5 urteak. Baina,
zerbaiten faltan sentitzen zuen. Yo estoy muy contenta en mi país y me encuentro bien, pero me falta mucho pues museos y exposiciones, eso sí me falta. Mentxugal, Euskal Margolaritzako izen nabarmenetako bat bihurtu zen. Bere ibilbidearen aitorpen gisa, 2005an, Gipuzkoako urrezko domina jaso zuen, eta domina hori eman zioten lehen emakumezkoa izan zen. Urte bat geroago, urrezko beste domina bat jaso zuen, Irungo udalak emandakoa, Jose Antonio Santano herriko alkatearen eskuetatik. Eta 2007an, Eusko Ikaskuntzaren Manuel Lekuona saria eman zioten. Ia 80 urte zituen arren, margotzen segitzen zuen, bizipoz eta apaltasuna handiz, amets bat baitzeukan betetzeko, Mentxugal Museoa sortzea. Museo horrek, Irungo Urdanibia jauregian izango du egoitza. Mentxuk museo hori ezagutu ezpazuen ere, 2008ko martxoaren 12an zendu baitzen, maitasun handiz gorde zituen etxean, kontserbatzen zituen dozenaka margolan, noizbait museora eramateko. Mentxugalek, 2000 olio eta akuarela baino gehiago margotu zituen. Gaur egun, hainbat lekutan ikus litezke haren margolanetako batzuk. Irungo Mentxugalaretoan, Donostiako Santelmo Museoan, Kutxaren Bilduman, Bilboko Arte Ederretako Museoan, eta Madrilgo Sofia Erregina Museoan, besteak beste.